ingredienteek errexamada izango ala. Osea, batzurik noski, eta gero ogi ez erabiltzen duzu sopako ala ogi normala. Ni ogi normala. Bai? Baina gaur ekarri dut zehaz. Sopakoa. Lek esan do gauza importante bat. Batzuri sopa egiten dola olio fuertekin ez zeakin, refinatukin, girasol, suave xegoa. Hoxe esan do. Claro, hoi punto importante. Horregatik ez dugu hemen bi, bestela Ona, oso na. Bero ba. Asko da, baina zenbat batzuri hola bastante, ez? Dozen erdi bat gutxinez jarri diozu horre, ederra gainea, Batzuri ederrak. Olioa, baratzuri botatzen da, eta berotzen danen, Osea, que azala gora dola, jartzen da. Eta hoi gatzak kenduta baldin bada, gatzik ez diozun botako? Ez. Bale. Suposatzen da... Ez dola gatzi behar? Ez dula beharko horrek. Lehen honeko gatzeuko zaun eta bain... Gero saltsak igual behar badu... ze trozo dio. Elikaine. Jarri falta behar da. Azte. Ja, pasa dena hartzen izan. Ez da kabitun ez da. Bai, hortxe biliko etio. Eman hor estutu pixka bat eta. Txikitu itxen da asko, Bai. Urritu, karo. Ze zoragarri bizu, ze itxura. Nahizu besteltze bat ekartzea? Ez, hemen sartu behar duen. Danak? Hau nina, hau izan Danak ez, gero, sartuko den beste. Gero xego, pixka bat zehautakan, karo. Ahora tiene que estar... Osea, que hau, eta hoi, suave, hola xeon behar do. Sí, ahora unos 4 minutos o 6 minutos. Bai, lauetik 6 minutua. Ya veis que está sacando ya esto del bacalao. Sí. El almidón, El jugo del bacalao, sí. Horren aguro. Seitu, gazten da. Zu ez egiten oso fuerte jarri? Mariso laida kontrolatzen lautik 6 minutua.
Hemendik erretare, buelta modu. Osea que Marisol, ordu, haitu, bakila haue, etzaio ordu buelta ematen. Eta buelta eman da nik uste nun, buelta eman eta gero horrekin ligatzen zala. Eta pentsatzu ze idea. Bueno, le puedes sacar más, ¿eh? Más jugo, se puede, porque tiene más gelatina. Bai. Entonces tienes más fácil para hacer. Ya, pero no es necesario. No es necesario. Ez da beharrik. Osea que olioa erretiratu iken da. Olio gehiena erretiratu. Eta guain, gelditzen danakin. El jugo, ¿eh? El jugo. El jugo de esto. Igual cuchara batekin nola. Eutxi 20 centimetros zaio. Osea que... Vale. Kontuz gero, Jon. Aquí está ipazure zera. Marisole dana ikio hemen. Aprobetxatzen da horrena, klaro, horre kutsu gehiago dake. Klaro, beira. Eta hau? Hoi gaztetan esatenik, horako... Hoi gaztetan Hori ikusten unik eta nerten barkatu, Eta beira zazu, beira nola ligatzen don. Es un madre de billares, ez da billares, baina gero gutxiko ituzu horik, ez? Akendu iken dioz hori. Osea que... Ui, Maria, hause ikusi nahi nun, Marisol. Beira. Ze ona... Eta oso erresa ikastu, Gio puntu eraulatu beharra. Nolako bakila huedak ez du, mega baldin bada, enbeste demora ez da beharko, asko zaguru goingo da, itxatzen den. Baina trozo eder hori, beira. Eta oinzin behiotu beste pixka bat bota, utxika. Mirke. Arko bat, o zerbeza, o... Guantxe, jokamai, aportxeo, Bueno, baina hasi behar deu flan aiken. Beti gazteko geiken don bezalako flana. Eta osagaiek litro bakoitzeko 8 arrautza. Litro bakoitzeko 8 arrautza. Eta ingo ditugu 2 litrokin. Hoi da 16 arrautza. Arrautzan tamainoare da normala, ederra. Nosotros son 1,5 litros, entonces calcularé luego. 2 litros, no? Esnea esan deu 2 litro izango litzekela. Eta azukrea gutxi gora berako bat bota dio, eta gero probatu eta geixiko edo. Ikusiko da. Bueno, gainea Marisole kanelaik ez dio botatzen. Gero baino Mari. Oain molde eta bota, eta gehoia laben sartuko du, baino Maria. Zenba denbora, Marisol, gutxi gora bera. Aquí está el telaco. Eta oso bero ez, zeatiken da, baino Marian ekitzea bai hasta. Kita ezazi, erregeren